GIDEP West larrialdi pediatrikoen app, pediatriako larrialdi eta larrialdietan osasun arreta emateko tresna gisa sortu da, ospitalez kanpoko eremura berariaz bideratuta. App honetan, osasun arloko profesionalek, pediatriakoek zein beste espezialitate batzuetakoek, asistentzia eta kontsulta gida bat aurkituko dute gure testu inguruan ohikoenak diren arazoetako batzuei erantzuteko. App lehen aldiz erabili aurretik, oso gomendagarria da arretaz irakurtzea aukeren atalean ezarritako informazio guztia, bereziki erabilera baldintzak. Besteak beste, laguntza botoia edukiak behar bezala erabiltzeko eskuliburu labur bat da. Gainera, nabarmendu behar da, nabegazio hizkuntza lehenetsia aukera daitekeela, gaztelania, euskera edo ingelesa aukeratuz. App irekitzean, bi lan modu eskainiko dizkigu. Pazienteari buruzko informazio gehiago edo gutxiagoa izan. Lehen aukera, ezagututako pisuaren bidez egiten da. Lan egiteko modu horretan, pazientearen benetako pisuaren balioa sartu behar da, baldin eta ezaguna bada edo objektiboki edo familiari galdetu zehaztu bai daiteke. Balio handiena duen lan egiteko modua da. Beste alde batetik, pazientearen pisuaren benetako balioa jakin ezean, appak balio hori estimatzen lagunduko digu gutxi goraberako pisua moduaren bidez. Appak pisua kalkulatzeko bi sistema ditu. Aurrez zehaztutako sistema, haurraren garaierari buruzko datuak eta haren gorpuzkera fisikoaren pertzepzio subjektiboa sartzean oinarritzen da. Hau da, pazienteak gorpuzkera bisualki normala, mehea edo handia duen. Pazientearen altuera zehazterik ez badago, aplikazioak aukera emango digu pisua adinetik aurrera zenbata hasteko, beti ere 12 urtetik gorakoa ez bada. Aplikazioak utilitateen menu bat eskainiko digu edozein lan moduren bidez, dela pisu ezagun batetik abiatuta, dela pisu estimatu batetik abiatuta. Garrantzitsua da, goiko ikonoaren koloreari erreparatzea. Kolorez aldatuko baita dagokion Brownlow kolore kodearen arabera. Kolore kode hori pediatriako larrialdietarako orgaren tiraderaren edo material potzaren koloreari dagokio. Bertan, pisu horretako haur bat artatzeko tresna egokia aurkituko dugu. Utilitateen menuko aukerak honako hauek izango dira. Hainbat larrialditara joateko gida oso bat, farmakoen dosien kalkulagailu bat, suspertze material egokiaren zerrenda jasotzen duen gida bat, gorpuzkera horretarako paziente batentzat ohikoak diren bizi konstantea jasotzen dituen taula bat eta tresnen eta tekniken liburutegi bat. Asistentzia osoko menuak bizi mehatxuko egoerei edo beste larrialdi egoera batzuei erantzun ahal izateko GIDEPek berraztertutako protokolo eta algoritmoak biltzen ditu. Protokolo horiek guztiak eguneratu egiten dira dagokion protokoloaren bibliografian edo nazioarteko gidetan eguneratze garrantzitsua dagoen bakoitzean. Farmakoen dosia kalkulatzeko makinak behar dugun medikamentua hautatzeko aukera emango digu. Atal honetan, 35 farmako agertzen dira, 43 erabilera motatarako, honako zehaztasun hauekin. Printzipio aktiboa eta hartzeko modua, erabileraren adierazpena, izen komertziala, aurkezpena, prestaketa dilusioa, dosia mililitrotan, dosia miligramotan, dosia miligramo kilotan eta gehieneko erabilerari eta dosiari buruzko argibideak. Atal honetan, suspertze tresnen zerrenda bat aurkituko dugu, pazientearen adinaren edo pisuaren arabera egokia den tailarekin. Zerrendaren amaieran, gainera, haizagailu lagundua programatzeko oinarrizko parametroak agertuko dira, beharrezkoa izanez gero. Eta azkenik, liburutegi bat dago GIDEP berrikusitako dokumentuekin. Bertan, pediatriako larrialdietan erabili ohi diren teknikak eta erabaki klinikoak hartzen laguntzeko beste tresna batzuk deskribatzen dira. Gainera, apparen beste funtzionalitate batzuk ere badaude. Laguntza osoa eta teknikak eta tresnak ataletako dokumentuen barruan web estekak daude azalpen bideotarako. Adibidez, hezur barruko bideoa edo zerbikalen immobilizazioa, edo erreferentzia bibliografikoetarako.
Halaber, bi atal horietako dokumentuetan sartzean, pantailaren beheko aldean, WhatsApp, Gmail eta beste aukera batzuen bidez partekatzeko komandoa erabil daiteke.